Bueno, ba, egia da beharrezkoa zela eta batzuetan bultzada behar izaten dugu kanpoko bultzada hori eta hau kanpotik eta barretik ere izan da ze emakumeok hasi gara sinisten eta guretzat ere tarte hori ateratzen eta pixkanaka aurrera egin du mugimenduan jarri gara geure buruari demostratu diogu ahal dugula eta urratxez urrats indartzen goaz banakaz hasi, baina ja, talde bat bagara, talde hori gero eta zabalagoa da, eta indarra hartu du, eta bueno, garbi dago behartzela, eta egin dena, ea orain jarraipena ematen diogun, eta oihartzun asko ez handiagoa izaten du.